Bueno, GIP birusa da giza immunoskasiaren birusa eta ez da konfunditu behar IESarekin. IESa da harturiko immunoskasiaren sindromea eta GIP birusak sortarazten du. GIP birusak zelula immunitarioak infektatzen ditu eta hori kontrolatzen ez baldin badugu IESa garatu dezakegu, ez da muturreko egoera bat. Eta egoera horretan gertatzen dena da, azken finean gure sistema immunitarioko zelulen suntsipen masiboa. Eta horrek ekartzen gaituena da, azken finean gaixotasun oportunisten garapena. Gaixotasunaren kontrola eta prebentzioaren erakundearen arabera, gaur egun 35 milioi biztanle daude GIP birusaz kutsatuta. Eta epidemia hasi zanetik gaur arte, gutxi gora bera 39 milioi biztanle hil direla diote. Jakina, hilkortasun banaketa hau herriz herri ez da berdina. Eta jakin behar dugu, hasieran terapiak garatu ziren arte, jendea hil egiten zen. Eta herriz herri hitz egiten baldin badugu, danok dakigu herri txiroak daudela, adibidez Afrikako Sahara azpialdea edo Asiako erdialdea, hainbat herrialde txiroak direnak eta ez daukatenak terapia antirretroviral eraginkor baten ez daukate horrekiko eskuragarritasuna. Horrek azken finean egiten du herrialdez herrialde bai hilkortasun tasa eta infekzio tasa oso desberdina izatea. Gaur egun nik esango nuke bizi itxaropena hain zuzen ere, terapia antirretroviral horren eskuragarritasunaren arabera dagoela. Eskuragarritasuna baldin badago, gaur egun esaten da gaixotasun kroniko bat bihurtu egin dela eta bizi itxaropena dela kutsatu ez dan pertsona baten bezain bestekoa. 1983 urtean, birusa isolatu eta deskribatu egin zen, eta hori dela eta François Barré-Sinoussi emakume zientzialaria eta Louis Montagnier zientzialariak Nobel saria irabazi egin zuten. Ordundik, 80. hamarkadaren amaiera bitartean emandako ikerkuntzek erakutsi egin zutena izan zen birusaren bizizikloan beharrezkoak diren molekulak zeintzuk diren eta molekula horien kontra ze farmakoak garatu behar ziren. Horrek azkenean lortu eragin egin zuena izan zen gaur egun ezagutu egiten den birusaren edo erretrobirusen kontrako terapia eraginkor bat. Azken finean, gaur egun GIP birusaz infektatuak izan direnak, terapia honen ondorioz lortu dute birusa kontrolpean eukitzea eta gaur egun hitz egiten da kronifikazioaz. GIP birusak gure zelulak infektatzen dituenean, bere genoma RNA-az osatuta dago eta pausu batean erretrotranskriptasa batek, entzima batek, DNA bihurtu egin behar du gure genoman txertatzeko. Alde batetik arazo bat da, erretrotranskriptasa horrek mutazio ugari sortarazi egiten dituela eta horrek eragiten duena da sortarazi egingo diren birus berriak guztiz desberdinak direla, adibidez, bere ama birusatik, horrekin konparatuta. Horrek zailtasun handiak ekartzen ditu terapia amankomun baten garapenean edo terapiaren eraginkortasunean, eta txerto baten garapenean eta bar. Bestalde, txertatutako DNA molekula hori, ez dakigu zehazki zergatik, birus desberdinetan ere gertatzen da, baina latenteki geratu egiten da zelula infektatuta, ez dihoa haratago, ez ditu birusak sortzen, baina gelditu egiten da latenteki infektatuta eta gure sistema immunitarioa ez da konturatzen zelula hori infektatuta dagoen, orduan ezin du akatu. Gaur egun nik esango nuke erronka nagusia dela alde batetik jakitea zelula latente horiek non kokatu egiten diren, batzuk badakizkigu non dauden, baina beste batzuk ez dakigu eta badakigu badaudela egon daitezkela, agian batzuek esaten dute birikietan edo zentruko nerbiosisteman eta pixkat jakitea non dauden benetan erreserborio edo biltegi biral horiek, bestalde nola berpiztu, horrela gure sistema immunitarioak ezagutu eta akatu ahal izateko, eta nola ailegatu, adibidez gure zentruko nerbiosisteman baldin badago, nola ailegatu puntu horretaraino, zailtasunak daudelako
olako lekutara iristeko.